Podcastean atera dudan ondorioetako bat dela, sare bat badagoela. Nahiz eta askotan ez den ikusten, emakume musikarien artean asko babesten direla, geroz eta gehiago hitz egiten dutela beraien artean, azkenean askotan, egia da, beste ondorietako bat dela, ez direla elkartzen nahi duten bezain beste. Baina, bueno, egia da, bakoitzak bere bizitza izan da eta musikarien bizitza jakinda nola den, zaila dela elkartzea eta kafe bat hartzea, baina bai esaten dutela babesa nabaritzen dutela, elkar laguntzen direla, eta nik uste dut podcastak ere ematen duela babes hori, eta niri ere pila bat balio dit ikusteko benetan gero barrutik errealitatea nola dagoen, nahiz eta beraiek oztopoak eduki eta gizarteak beraien artean lehiatzen dituen, uste dut sare hori eraikitzea oso polita dela, eta ni horren parte izatea are politago. Podcasteko ondorietako bat bada gauzak aldatzen ari direla, gauzak hobera doaztela, baina horrek ez du esan nahi gauzak ondo daudenik. Hau da, egia da eta gehienok uste dut nabaritu dugula, ez dakit, generazio berri bat sartu denez, borrokatzeko gogoarekin, indar askorekin, horrek asko aldatu duela eszena, baina egia da indar hori ez litzatekeela egongo aurreko belaunaldiek beraien borroka eta beraien lana egingo ez balute. Orduan, bueno, egia da belaunaldi guztiei eman behar zaizkiela eskerrak, baina eskertzen dela ere, belaunaldi gazte hau indarrez etortzea, gogoarekin etortzea eta oso aldarrikatzaile etortzea, beraz, bueno, aldatzen ari da, baina asko dago egiteko.